Allez, egunon segigarenak. Alors, segitzen dugu gure kurtsoa proportzionaltasunari buruz, eginez parte berri bat, eta parte honetan ikusiko dugu. Alors, ikusi dugu, deia, zer ziren proportzionaltasun taulak, ok? Bileroko taulak, la, badela koefiziente bat, pasatzeko lehen erotik bigarrenetik lehen erat, voilà, ok, très bien. Mais orain ikusiko dugu, zer diren, metodo desberdinak osatzeko lako taulak, ok? Beraz, segitzen dugu kurtsoa, idatziz, proportzionaltasun taula bat osatzeko metodoak, eta ikusiko ditugu, metodo desberdinak, osatzeko, hop, tak, osatzeko, olako taulak. Alors, hop, ematen dut, ora, tiak, voilà. Zer da, deia ikusi dugun metodoa osatzeko taula bat. Koefizientea erabiltzea, ok? Koefizientea erabiltzea. Zer nahi du, nire proportzionaltasun koefizientea erabiliko dugula osatzeko gure taula, ok? Alors, egin ditut adibide tipiak, la taula tipiak, erakusteko nola egiten den. Alors, eran idazu, Benoit, berriak dira, zure adibideak? Ben oui, normala da, zenta erakusi nahi dizuet metodo desberdinekin, atximaten ditugula bergauzak, ok? Alors, hartzen dut nire lehen taula, tiak, eta hemen kolatzen dut, osatuko dugu elgarrekin, d'accord? Alors, nire koefizientea atximan behar dut, ok? Koefizientea da zenbakia, ok? Erabiltzen dudan zenbakia, pasatzeko lehen erotik biganetik lehenarat, biderkatuz edo zatituz. Bon, alors, begiratzen dut nire lehen zutabea, irutik berreunta berrogoita arat pasatzen naiz. Alors là, atximan behar dut iru bider zerbait, biderkatzen dut, onditzen delako, irutik berreunta berrogoita arat onditzen dut nire balioa. Ez biderkatzen dut, bider zer egiten dut irutik berunta berotarat, ebe bider, alors iru aldiz, alors bider katoletan gira, iru bider sortzi ogoita lau, alors là, segur aski, lau logoi egiten dut. Alors, ouais, c'est ça. Beraz, erabiltzen dut nire taura, nire proportzionaltasun koefizientea, egiteko 6 bider lau logoi egiten dit lau eunta lau logoi, eta gero, azkenean, egiten dut bederatzi bider lau logoi, egiten dit zazpiunta ogoi, voilà, ez naiz trompatu. Non, c'est ça. Voilà, beraz, erabiltzen dut nire proportzionaltasun koefizientea, edo osatzeko nire lehen erroa, edo nire bigarrena, ok? Idazten dugu, proportzionaltasun koefizientea erabiltzen dut. Voilà, proportzionaltasun koefizientea erabiltzen dut, lehen lerroa edo bigarrena, osatzeko. Voilà, hop, ez du azpimarazten. Tiak, voilà. Ok, mais hau da ikusi duguna, beraz pixkat fite ikusten dugu, proportzionaltasun koefizientea erabiltzen dut, lehen lerroa edo bigarrena, osatzeko. Okay? Depeitzen du nun garen eta nun diren gure ezagunak. Okay? Alors, noski, sentsu batean biderkatuko dugu, beste sentsu batean zatituko dugu. D'accord? Voilà. Bon, hau zen, nire lehen metodoa. D'accord? Alors, beste metodo bat erabiltzen alda, zutabeak biderkatzea. Voilà. Beraz, hartzen dut nire berdina erabiliko dugu, voilà. Nire taula erabiliko dugu, hemen ematen dut. Voilà. Eta hemen, zer eginen dugu, biderkatuko ditugu, deia existatzen diren zutabeak, beste zutabeak egiteko. D'accord? Alors, adibidez, là, zer egiten ahal dut. Ikusten dut, baduela lehen zutabea, osatua, ok? Eta ikusten dut, hiru disko gogoren kapazitatea direla berreunta berrogei gigaokte. D'accord? Alors, zer egiten ahal dut, kalkulatzeko 6 disko gogoren kapazitatea. Diakinez, doblatzen dudala disko gogoren kopurua, haien kapazitatea doblatzen ahal dut ere bai. Ok? Zer nahi du egiten dudala aldiz bi pasatzeko zutabe batetik pasatzeko zutabe batetik beste baterat, eta egiten maila dut bider bi pasatzeko zutabe batetik beste baterat, egiten ahal dut bergauza, me azpiko balioa txemaiteko.
Ok, beraz. Hiru biderbi egiten maimadut sei atxemaiteko, egiten aldut berriunta bergoi biderbi atxemaiteko, nire antzuna. Ok, zer nahi du hemen den kalkulua dela berriunta bergoi biderbi, ok, eta erantzuna da launta bergoi. D'accord? Eta, la, hemen atxemaiteko nire azken balioa, zer egiten dut, egiten dut bergauza, xalbu, hartzen duela nire lehen zutabea, me ez dut gehiago biz biderkatzen, irutik bedalizilat pasatzeko, biderkatzen dut iruz, beraz, nire azpiko balioa biderkatzen dut iruz, ok? Beraz, berreunta berroa bider iru, zan bat atxemain dugu, zazpiunta ogoi, bede, da bergauza, ok? Donc, c'est bon, d'accord? Voilà. Beraz, hop, biderkatzen, edo zatitzen alda, ere bai, là, noski, ez dizuete la kuchen, zatitzen, alors, biderkatzen, edo zatitzen dut deia egistatzen den zutabe bat zenbaki batez. Ok? Voilà. Beraz, baditugu bi metodo. Ok? Edo proportzionaltasun koefizientea erabiltzen dudala. D'accord? Edo, voilà, erabiltzen dut deia badudan zutabe bat, biderkatzeko edo zetitzeko, eta atxemaiteko beste zutabe bat. Xerkatzen dudat, atxemaiteko xerkatzen dudan balio bat. D'accord. Voilà, beste metodo bat. Là, adibidez, là. Hop, hori badut. Tiak. Eta ikusiko dugu dela, hemen, zutabeak gehitzen ditudalarik. Zutabeak gehitzen ditudalarik. Zer eran nahi du? Eran nahi du, badudara olako gaxu bat, voilà. Eta deia badudara nire lauenuntara logoi gigaokteko balioa, voilà. Eta xerkatzen dudara, imaginatu, ez dugura oino egin gure lehena edo gure bigarren kasua, ok? Voilà, hori badut, eta xerkatzen dut nola atxematen alko nuken nire bederatzi disko gogoreko kapazitatea, ok? Alors là, il y a une aspect, Benoît, il habitzen alda bigarren metodoa, la hemen dela. Oui, noski, ben, beste metodo bat egizatzen da. Gehitzen aldira, deia baditugun metodo zutabeak, ok? Zer nahi du, bederatzi atxemaiteko, nire zenbakia, egiten aldura iru geixei, bederatzi atxemaiteko. D'accord? Zer nahi du, gehitu ditudara nire gaineko balioak, la, hemen direnak, la, bera atxemaiteko. D'accord? Proportzionaltasun taula batean, ok? Egiten balimadut orako gauza bat, lehen erruan, bigarrenean ere bai gira. Zer nahi du, hemen den balioa atxemaiteko, egiten aldu dela, bera, gehi bera. Ok? Bera, gehi bera, egin dudalako bera atxemaiteko, kasu, d'accord? Voilà. Zer nahi du, hemen, izan dudala, nire berreunta berogoi, gehi laueunta logoien gehiketaren erantzuna, zer nahi du, hemen atxemain dugula, zazpiunta ogoi. D'accord? Ok, beraz, zer nahi du, gehitzen nahi dugula, deia egitatzen diren zutabeak, beste bat atxemaiteko. D'accord? Ok, alors funtzionatzen da ere bai kenketarekin, ok? Egiten alda bederatzi kentsei hiru atxemaiteko, beraz egiten adut, zazpiunta ogoi, ken laueunta laurogoi, berreunta berrogoi atxemaiteko. D'accord? Gehitzen edo kentzen al ditut deia baditudan zutabeak ezezagunak atxemaiteko. D'accord? Gauza tipi bat, noski, ez dizuet sekuran galdetuko eta ez dut uste deia, momentu batean ikusiko duzuela, zuen bizian, ez dizuet sekuran galdetuko, osatu proportzionaltasun taula hori, erabiliz metodo hori. Non. Ikusiko dituzue nire metodo guziak, bost badirelako, eta gero, atxikitzen duzue nahi duzuena. D'accord? Alors, kasu batzuetan, metodo batzuk, baditu zuen datuen arabera, datu metodo batzuk erresagoak dira beste batzuk baino.
guziak beti posiblek dira, beti, ok? Eta profesionaltasun taula guzietan, me batzuetan erresagoa da, erabiltzea metodo bat, beste bat baino. Voilà. Mais bon, voilà, ikusiko duzue, normalki, aski logikak direla, mais ez guziak ikasi, ez guziekin entrenatu, voilà, atxikitzen dituzue, nahi dituzuenak, edo nahi duzuena atxikitzen duzue, voilà, beti, atximaiteko, nahi dituzuen datuak, proportzionaltasun taula batean. D'accord? Ez guziak ikasi. D'accord? Gaitzen da, ditu dalarik, tiens, ikusten dut tipi bat, là, voilà. D'accord? Voilà. Nire laugarren metodoa, zer zen deia, la, banuen, hemen da. Bon, ez da gabe, begatzen naiz. Segitzen dugu, erabiliz nire proportzionaltasun, alors là, erakutsiko dizuetan metodoa. Bon, ez bali maduzue xobela ongi ulertzen, ez da xobela grabe, normalki pixkat belantago ikusten dugulako, bost janan ikusten dugu. Jakin behar da, dela, ikasleak gehien maite duten metodoa, beti erabiltzen dute, ikasleak beti erabiltzen dute metodo hori, osatzeko haien proportzionaltasun taulak. Okay? Beti funksionatzen duelako. Hau da bantaila, puntu ez eskora da, beharko duzuela usu, ez beti me usu, kalkulagailuak. Voilà, c'est tout. Alors, nire laugarren metodoa, detzen da, biderkadura gurutzatua. Hop. Alors, frantzesez idazten dut zer nahi duen penetegen artean. Sego aski deien zundu zuelako hitza edo izena, voilà, le produit en 3. Edo batzuetan deitzen da la quatrième proportionnelle. Oulala, ez dakit gehiago idatzi. Proportionnel. Voilà. Biderkadura gurutzatua. Alors, zer ateni metodo hori. Metodo hori erraten dit, hop, là, tac, voilà. Metodo hori erraten dit, proportzionaltasun taula batean. Bali maituzue, bi zutabeetan, la, hiru datu, la, hiru, berriun, bost, voilà, hiru datu bat ditut, eta xarkatzen dut laugarren bat, la. Nire proportzionaltasun, nire biderkadura gurutzatuak erraten dit, atxemaiteko nire ezaguna, badela beti funktsatzen den metodo, kalkulu metodo tipi bat. Voilà. Nire metodoa da biderkatzea. Alors, deitzen da biderkadura gurutzatua, la marrazten delako, marraztuko dugulako gurutze bat la gure tauran. Eginen dugu berreun bider bost, zati, hiru. Voilà, egiten du gurutze bat. Egiten dugu berreun bider bost, zati hiru, atxemaiteko nire ez ezaguna. Okay? Là, marra bat, arkatz bat hartzen maimeno zue, egiten du, marrazten dugu gurutze bat. Egiten du berreun bider bost zatilu, atxemaiteko nire ezaguna. Voilà. Marrazten maimeno zue, egiten du gurutze bat. Hortarako deitzen dela biderkadura gurutzatua. D'accord? Voilà. Eta kalkula gailua hartzen maimeno zue, atxemaiten duzue, zanbat egiten duen nire lantzuna. Mais voilà. Bon, hau da ikusiko dugun metodo bat bereziki bost garena txemaiteko gure voilà, datu bitxienak. Voilà. Mais après, hau da beti funksatzen den metodo bat. Okay? Mais besteak ere bai funksatzen dute. Okay? Voilà. Beraz, baditugu metodo horiek osatzeko proportzionaltasun taulak, atxikitzen duzuen nahi duzuena. D'accord? Azkena ez baina duzue xonbera ongi ulertu. Ez da biziki grabe. Deia ez dugulako erabiltzen kalkulagailua segarrenean, eta normalki beste metodoekin beti funksionatzen direlako ariketak. D'accord? Bon, alors, ikusiko dugu. Alors, nire kurtsoa, la hori hartzen duzue kaier gorrian,
eta gero ematen dizuet la segidan ariketa tipiak hemen dizkizuet aplikatzeko ikusi ditugun metodoak. Idatzia delarik, osatu proporzionaltasun tabla hori. Eran nahi du, edozein metodoa erabiltzen duzuela, okay? Edozena erabiltzen duzue, d'accord? Ez dizuet sekulan inpojatuko metodo bat osatzeko tabla bat, d'accord? Voilà, hori hartu, eta arazo bat, galdera bat edo gaizki uramen bat balin bada, mail bat igortzen idazue, d'accord? Allez, kuradion, eta orain ariketak egin, ok? Adio!